Guretzat eta euskaltzaindiarentzat zinez pozgarria da zuek hemen ikustea. Besteak beste gurekin batera daudelako Eusko Jaurlaritzaren ordezkaria, Bizkaiko Foru Aldundiaren ordezkaria, Bilboko Udalaren ordezkariak. Guretzat ikasturte hau, esango nuke, unibertsitatetik bainator, ikasturte hau garrantzitsua da. Ikasturte honetan 100 urte betetzen dituelako euskaltzaindiak, eta 100 urte hoietan eginikoak eta batzutan ez eginikoak ere aintzat hartzeko eta aurrera joateko. Hala planteatu genuen, hasieran 100. mendeurren honen ospakizuna, eta hala egiten ari gara. Arloz arlo, euskaltzaindiak azkeneko 100 urte hauetan egin izan dituenak gogoan hartu, zertan ari garen hausnartu, eta geroari buruzko ariak, nundik norakoak, nola edo hala eratzen, moldatzen joan. Euskaltzaindiaren historian ezinbesteko referentzia da euskal literatura. Euskara bera, euskal literaturarekin batera uztarturik, estekaturik agertzen baita, nahi eta nahi ez esango nukenik. Horrezaitxik, beharrezkoa zen, egin duguna, lehen esan dudan bezalaxe, kontuan hartu eta aurrera joateko pausaldi bat eman, ikusgarri, zer dugun aztertu eta aurrera joan. Ze esanik ez, horretarako antolatu dugu, biltzarrau, antolatu dugu nazioarteko jardunaldi hau. Eta antolatze horretan, nik esango nuke, kolaborazio laguntzaile, antolatzaile berezia izan dugu. ITEM erakundea, guztiz eskertuta gaude, uste du gure artean Olga hemen dagoela, eta, bi egun hauetan saiatuko gara, ahaleginak egingo ditugu, batetik eta bestetik, gaurko panoramaren nundik norakoak, zertzeladak emateko, eta aurrera egin ahal izateko. Titulutik bertatik, idazkien eta hizkuntzen arteko itzulpena izkuiskribuak, inprimakiak, literatura artxiboak, badugu, ari nagusia zein izango den, eta nire ustez euskaltzaindiaren ongi etorri honekin batera, zuentzat gonbitea lan egin dezazuen, lan oparoa izan dezan, bi egun hauetako honek, eta nola ez, aurrerantzean ere aukera izan dezagun gaur hasten garen kolaborazio eta elkarkidetza horretan jarraitu ahal izateko. Akademia interesaturik dago. Akademia eta hizkuntzaren akademia eta euskaltzaindia akademien artean berezia da, Iker eta Iagon ditugulako, bi arlo, eta kezka berezia daukagulako, ez bakarrik hizkuntzaren aldetik, ez bada hizkuntzaren adierazbiden ikuspegitik. Besteak beste literatura, eta nola ez, erabilera soziala. Eta nik uste hiru horiek elkarrekin errotik, estekaturik, loturik daudela.